Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. He venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Eta beldur naiz ez ote naizen, zure etxeko atea zaztuko. Kaixo, ongietorriak hau podcastera, gu Zuleima da Cruz, Itziar Eraso, Usue Villanueva, Siena Baena eta Jon Ortigosa gara. Burlatako Askatasunako Institutuko lehen batxilergoko ikasleak. Gustatuko litzaiguke gure podcastera, entzutera gelditzea. Denbora asko dedikatu diogu eta. Lehenik eta behin, Nogen taldeari eskerrak eman behar dizkiogu haien abestia erabiltzen usteagatik. Zuen laguntza izanez bagenu, ez genukeen podcastarekin aurrera egiteko aukerarik. Ikasle taldeari ere eskerrak eman nahiko gerizkieke logoa egiteagatik. Mila esker benetan. Oso lagungarri izan zarete gure hau podcastarekin aurrera egiteko. Gaur, sexu indarkeriari buruz hitz egingo dugu. Sexu indarkeria norbaiti bere borondatearen kontra egiten zaion edo zein sexu ekintza da. Indarra mehatxu edo engaino erabiliz. Gainera, ondorio larriak ekarri ahal dizkigu. Uste duzue sexu indarkeria gai garrantzitsua dela? Erantzuna bai da. Uste dugu gai hau aipatzea oso garrantzitsua dela, gaur egun asko ikusten delako. Gai hau entzutean burura etortzen zaizkigun lehen ideiak, festa hitza etorri zaigu burura, izan ere festan gertatzen direla kasu asko. Hauek gertatzen dira festetan jende asko dagoelako, eta jendearen egoera ez delako onena. Baina uste dugu festetan jendea baldintza hobeagoetan egongo balitz, eta zeintza gehiago egongo balitz, sexu indarkeria murriztuko litzatekela. Burura etortzen zaigun hurrengo hitza kolore morea da. Izan ere, kolore hau martxoaren 8 eta azaroaren 25 erabiltzen den kolorea da. Burura etortzen zaigun hitz garrantzitsuena indargabezia da. Harekin, bortxaketa, indarra, matxismoa eta bar, lotzen ditugu. Agenduaren 26an ordizian sexu eraso bat egin zion mutiko batek neska adingabe bati. Neskak salatu egin du eta kasua ikertzen ari dira. Neskaren arabera, bi mutiko komun publiko batean ukitu egin zioten bere baimenarik gabe. Bestalde, Italia mugimendu sozialistak protestak egin ditu eraso hau eta Barakaldon gertatutako beste hilketa matxista bat salatzeko. Uste dugu gizon batzuek adingabe bat bortxatu izana erotuen gauza dela. Baina zoritxarrez, oraindik badago gauza zikin hauek egiten dituzten pertsonak. Egunero da baten bat. Diario de Navarran irakurritako dauden arabera, une honetan 40 neska adingabe jasan dituzte sexu eraso Nafarroan. Gure ustez datu hauek oso larriak dira. Ez dut ulertzen nola bururatzen zaizu momentu batean neska adingabe bati hori egitea. Bai, ni zurekin ados nago, nazkagarria iruditzen zait gaur egun gauza hauek gertatzea. Nire ustez gauza hauek zigortu beharko lirateke, adibidez Gartzelan 10 urteko zigorra ezarriz. Honelako zigorrak badaude, baina 3 edo 4 urtekoak izaten dira normalean, gutxi iruditzen zait. Horrez gain, gai hau beste alor batzuetan lantzea ere ongi legoke, hezkuntzan esaterako. Adibidez, guri pasaren urtean bikote bat antzerki bat aurkeztera etorri zitzaiztek eta gai honi buruz klase moduko bat ematera. Antzerkia nahiko ongi eta divertigarria iruditu zitzaigun. Gainera, antzerkia gai hau lantzeko modu oso interesgarria izan daiteke. Izan ere, testu luze eta aspergarri batekin ikasle askok entzuteari utziko liokete. Berriz, lanketa bisualagoa baldin bada ikasle gehienak entretenituagoak egongo lirateke. Baina, hala ere, uste dugu oraindik gai hauetako informazio asko falta zaigula ikasleoi. Naiz eta ikastetxetan gai hauek landu oraindik ere kasu batzuk salatzen dira. Adibidez, beste kasu bat egon zen Barakaldon
Arrandin auzoan. 84 urte zituen emakume bat hil zuten. Krimena urtarrilaren 3an geratu zen, eta hitzaldia bere semea izan zen, 73 urte zituena. Igandean epaileak espetxera bidali zuen. Urtarrilaren 7an Barakaldon emakumeentzako aholku etxeak elkarteratze bat egin zuten hori salatzeko. Niri kasu hau ikaragarria iruditzen zait. Baita niri ere. Nik uste dut umei ongi irakatsi behar diegula txikitatik. Handitzean gauza hauek ez gertatzeko. Gainera, ezin dut ulertu nola egin aldiozun hori zure amari. Oso respetu gutxi izan beharko zenuke gauza erotu hori egin ahal izateko. Medikatzekoa da. Eraso hauek bizitza errealean gertatutakoak dira, baina interneten ere egosten dira horrelakoak. Honekin lotuta manosfera daukagu, hain zuzen ere. Eta zer da manosfera? Manosfera interneten sortzen den eduki matxistak dira. Adibidez, Tradwipes webgunean hau da. Transmititzen den mezua eduki matxista da. Emakumeak etxean garbitzean eta bestelako etxerako lanak egiten gelditu behar direla eta gizonezkoak kalera lan egitera eta dirua lortzera atera behar direla aldarrikatzen du. Eta emakumeek zerbait egiten dute hau gelditzeko? Bai, salaketa jartzen dituzte emakume dezente. Manosfera egin lotuta, baina salaketa horiek ez dute garrantzia handirik. Ez dute ia ezertan eragiten. Kasu solte batzuk egon dira. Interneten bidez sexu abusuak egiteagatik akusatuak izuna handiak laboztu egunean batekin. Niri oso larria iruditzen zait, bestirten bideren bat bilako beharko liokete. Badaude beste aukera batzuk. Isunak jartzen dira kasu gehienetan eta kasu batzuetan sare sozialak blokeatzen dizkiete. Gainera, behar badute, erasoa jaso duten emakumei psikologo saioak ordaindu behar dizkiete. Nire ikuspuntutik batzuetan salaketak pizka bat puztu egiten dira. Ez ditut defendatzen. Hori sarean jartzen dutenak. Izan ere lotsagabe eta gaizki eziak irutzen zaizki. Espainian sexu erasoak edo bortxaketa salatzen dituzten emakumeen kopurua txikia da. Azken datuen arabera, biktimen 10% eta 30% bakarrik salatzen dute. Hau da, kasu gehienak ez dira poliziaren eskuetara iristen. Arrazoi asko egon daiteke emakume batek salaketak ez egiteko, adibidez, beldurra izatea, berriro erasotua izateko, justizia, konfiantza gutxi izatea, edo erasotzailearen gertutasuna izatea. Askotan erasotzaileak biktimen inguruko norbait dira, familia, lagunak edo lankideak, eta horrek zaildu egiten du salaketa jartzea. Baina kasu hauek ez dira soilik emakume gazteetan gertatzen. Fundazio Pilares eta beste iturren txosten baten arabera, Espainian adineko 4% eta 10% bitartean tratu txar mota bat jasotzeko arriskuan egon daiteke. Gehienetan egoitzentan dauden adinekoak dira. Bai, baina nik entzun dut sexu erasoen inguruko datu zehatzak askoz ere zailagoak direla zehazteko. Adinekoen aurkako sexu indarkeriaren kasuen zenbaki zehatzei buruzko estatistikak ez dira beti erraz lortzen. Askotan biktimak gertakari horiek salatzeko beldurra edo lotsa dutelako. Eraso guzti hauek anonimoki salatzeko zorionez badaude webguneak edo ekimenak, adibidez Cristina Fallarasena. Nor da Cristina Fallaras? Cristina Fallarás Zaragozan jaiotako kazetari bat da, 1978ko martxoaren 23an jaioa. Bartzelonako unibertsitateetako batean ikasi zuen. Zer egiten du indarkeria matxistaren aurka? Nik entzun dut sexu indarkeria eta matxismoaren indarkeria jasan duten emakumei laguntzen diela. Nola? Jendeak mezu bat bidaltzen dio sare sozialen bidez, jasandako kasuak kontatuz. Eta ondoren, Kristinak anonimoki argitaratzen ditu bere kontuan. Hori oso estrategia ona da. Zurekin ados nago. Gaur egun, jendeak konturatu behar da naiz eta kasu batzuk berrietan edo albistetan izateratzea ez du esan nahi ez dela gertatzen. Badago beste estrategia bat. Zein? Ezagutzen duzue Kuentalo ekimena? Ez dut inoiz ez entzun. Nik ere ez, zertan datza? Esperientzak kontatzeko webgune bat da, eraso matxista edo sexista jasan dituzten emakumeek idatzi dezakete haien esperientzia eta besteekin partekatu.
Izugarrizko webgunea iruditzen zait, izan ere emakume batzuk haien istorio pertsonala kontatzeko beldurrez daude, edo lotxatuta daude, eta webgune hau anonimoa izateak lagundu dezake haien esperientzia beldurrik edo lotxarik gabe kontatzen. Hemen emakumei gertatutako eraso sexistak edo matxisten adibide bortitz batzuk erakutsiko dizkizuegu. Bai, adibidez, 4 urte zituen neska bat bortxatu egin zuten. Bere amak haren lagun baten kargu utzi zuen umea. Gauean umea minagatik esnatu zen eta bortxatua izaten ari zela ohartu zen. Oso beldurtuta sentitu zen. Urte batzuk geroago gertatu zitzaiona kontatu zuen. Ezin dut imaginatu zelako ikara nabari zuen ume horrek momentu hartan. Oso nazkagarria iruditu zait. Ados nago zurekin, izan ere heldu batek horrelako gauzak egitea oso nazkagarria da. 9 urte zituen ume bat ezkontza batera joan zen eta mutil lagunaren lehengusua 20 urte baino gehiagokoa, umea pertsegitzen hasi zen ezkontza guztian zehar. Lehengusuak etengabe horrelako gauzak erraten ari zitzaion umeari. Ezkondu zaitez, nire bizitzako neska zara. Umea oso beldur zen, baina gonbidatu guztiei barregarria iruditu zitzaien heldua oso mozkortuta zegoelako. Ezkontza batean gauza hauek uste duguna baino gehiagotan gertatzen dira. Izan ere, pertsona asko mozkortu egiten dira eta horren ondorioz erasoak egin ditzakete. Gainera, kasu hauetan non suposatzen den heldu asko daudela eta heldu hauek kontzienteak direla gauza hauetaz, gertaera horren aurrean ezer ez egitea oso gaizki iruditzen zait. Suposatzen da heldu batek badakiela zer egin kasu hauetan, baina uste dut kasu honetan erasotzailea umearengatik urruntzearekin nahikoa izanen litzatekela. Ulertu dezakegu ezkontza batean mozkortu izan ere mozkortzea ospakizun hauetan oso normala da. Emakume batek hau kontatzen du. Pasaden udan oporretan nengoen nire lagun mutil batekin eta taberna baten aurretik pasatzen ari ginela gizon batek iburrian jo zidan. Buelteman nintzen gizonari esateko ean hori uste zuen zela hori egiteko. Gero nire lagun mutilak ere buelta eman zuen eta gizonak nire laguna nirekin ikustean nire lagunari begiratu zion eta esan zion, zure neskalaguna da, barkatu. Gizonak nire lagunari barkamena eskatu zion, ez niri. Hori egitea oso gaizki egoteaz aparte uste dut aipatzekoa dela barkamenaren kontua. Ados nago zurekin, zikinkeria hori. Egin ondoren bakarrik mutilari barkamena eskatzea oso tristea iruditzen zait. Zurekin bat nago, neskari oso respetu falta handia egin dio, eta hau uste duguna baino gehiago gertatzen da. Ikusi dezakegunez, emakumeen artean oso ohikoa da eraso matxistak jasotzea, eta hau oso normalizatua dago. Erasoen kontu hau oso normalizatua egotea ez da batere ona. Izan ere, puntu batera llegatzen bagara, non osoituta gauden gauza hauek gertatzea oso zaila izango da hauek gelditzea. Eraso matxisten edo sexisten aurkako manifestazio dezente antolatu dituzte, baina orain arte, zoritxarrez ez da gauza handirik lortu. Eta hau izan da guztia, espero dugu gustatu izana eta kontu hauetaz erreflexionatzea. Eskerrik asko entzule guztiei. Agur! Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!